gauzak egiten dianean ez dia egiten esperatzen gero olako gauzak ingoizukenik eta ezerre itxeituzu guztoko dielako eta bueno, gero olako eskerra ematen dutenean gelditzezea pozik, hori egia da, pozik, baino itzi gabe. Bueno, lana indet, gustoko lana, eta urte askotan ebili naiz prestazaile bezala, eta hemen Zizurkila bizitza etorri nitzanean, orain dela 30 urteia, 29, 27 gutxinez pasaitut alterofileakin, eta hemengo gazteakin. Eta ez dut derrigorrez egin, indet gustoko lana zelako, eta suerte handi jaukidet jendeare jatorra zala eta gaur ikusi dut, ze eskerrak eman diaten, eta orduan, pozik. Bueno, hasi ginen, kasualidadez, festetan, Zizurkiko festetako nahi zuten gazte batzuk, eta nire seme zarrena tartean zeon, nahi zuten ikusmira bat jarri eta pesakin. Orduan nauzkan pesa batzuk etxean, eta nahi zuten nik erakustea, eta beraiek nahi zuten festetan ikusmira bat jarri, eta apustu bazan denak bere korpus pisual txabier zutela. Orduan, prestakuntza bat ingenun, 6 gaztezian, eta danak lortu zuten bere korpus pisual txatzea, eta ni pentsatzen nuen ja aztuko ziala, hortik aurrea, baina gero nahi zuten segitu. Eta hola hasi ginen, hemen frontoian, kanpoan, orduan etzeon kubrituta eta ezerre, eta kanpoan entrenatuz, eta batalla pila pasaitu, hemendik gero eskola Otañoa, Otañon pasaren un 2-3 leku, Otaño barrun, gero azkenean polik kiroldegia junginan, baina pentsatzen dut porikiloldegia asko ze hotzaua dela. Gure entornoantzako eskolan hobeto funtzionatu genuen. Ez dakitzeatika, baina bueno. Eta orduan, espero dut, aurten hitz egiten udaletxeakin egon geha, eta berriro bueltatzegean Otaño eskola, eta hortikan berriro errobia bezala egin alterofiliako. Eta, ikusiko dugu. Osa, behin ez naiz jubilatzen. Ez balima gauz bat, bestea, eta segi aurrea.